Hau, hasteko taldeak nintu. Alde batetik, Mardea, kamiseta xuriekin. Aurrera! Eta bertzaldetik, Urrutia, kamiseta grisedune. Lehenengoarekin hasiko gara, pañuelito jokoa. Bortza! Arru motelian dire. Iru! Aletak batu ebehartzinen ez du balio. Eta azkena, bat! Venga, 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 venga! Eba!
Hiru bi, Urrutia Aintzinetik. Lau eta behi, Urrutia aurretik. Bigarren partaida bakotxak 10 bolta eman beharko ditu makilean. Gero karretila hartu eta karretilean bas harturi dagoela. Zirkuitoa osatu beharko dute. Pistina igo eta tablatik osatu. Eta karretin duna bueltan berriz. Tablatik osatu. Bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, 10. Ai ama. Venga. Ja, Rayo Zarren punterien nola doa. Burrengoa! Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, 10. Kurba. Neketan daien. Ahí va. Vuelta berriz. Hiru, lau, bost, sei, neketan daien, zazpi, zortzi, bederatzi, 10. Ordoa. Ahí va. Venga, ánimo, chalo. Makila errotik atrado, lau, bost, sei, zazpi, neketan daien, zortzi, bederatzi, 10. Atzo bestik ez omen zuen, ez da genik. Venga.
zortzi, bederatzi, behatzi terdi, hamar. Orain. Ordaie. Ezin, ikuti muito. Zirrik eta dena doblatuto. Ezinean daie, ezinean. Hau paso. Erne ara, erne. Ahí va, Oidaketa. Hortan bokatu da. Txalo beroa. Mardea taldea gentzako. Taldearen txanda. Bine, hiru, neurki! Hau, bos, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, ama. Atzo baina ziroi egiten dorai. Neurki! Karretile guti biltzen dunek. Ordaie! Ega, epa! Hurrengoa! Bat, bi, epa! Hiru, lau, bos, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, behatzi terdi, hamar. Aiba! Sobran tratori biltzauta. Ega! Epa! Ordaie! Epala! Bizik atera da! Hurrengoa! Bat, bi, hiru, lau, epa! Galdu da puzpe, berriz lau, bos, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar. Venga, oski! Ai, ama! Ordaie! Apa, Josu! Txalo brava! Hurrengoa! Bat, bos, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar. Atzoko azken tragoz oroitu dau. Pegales! Ez da nahi hortiko aiatu. Opa! Baliado! Hortan! Opa! Hiru, lau, intergorrien hasi zaigu, kakide! Hiru, bertzaldera zen, igondo. Lau, oi! Bos, sei, zazpi, epa kakide berri! Zazpien geditu gara, zortzi, bederatzi. Venga! Segi! Epa, nadaie! Postatu ere bak izan direkto! Epa! Ez da nahi hordiko aiatu. Atxain hartu du. Hori da. Eta bukatu da. Txalo brava.
izaten. Ja! Hor daie! Epa! Bipuskin dute! Hala! Arraio zuek horreko praktik ez dutela eta... Ahi behekin punteria jakin behar du bantxe. Hor daie. Ja txotxean zeitu den. Oidak eta txalala! Cambio, segi! Hor daie horki. Ja oskitz, hor daie. Estilo dute, hortxe! Cambio! Ahí va, Fabio. Ezina nahi dira. Hor daie! Saltoan, apa! Volta berriz! Urki nerviosten hasi da. Hor daie Urki! Berne! Nahiko fin dabiltzen, nahiko fin. Volta berriz. Josu eta Dani ez zaitu diren hor. Ahi ba, leixen punteria, guaitxe egiten du. Erne, atzo atxen haitu de. Hola. Egi hortan. Animo! Berriz! 3 minuto falta dira. Gorda llegó ya. ¡Epa! ¡Oye! Mardea taldeko garru moitia daritza ez, Sora besta egin da... Apa, Dani!
Orain txeiak inetuko, ara, ez jakia. Elordi bat, martzela, exhibizion, ez da jato. Ordaze. Oso, Elordiko kastoa ez da gindutan, Anei gaztenak hartu izin du. Berriz belta. Minutoa falta da. Azkeneko segundoak. Iepa! Animo! Ara! Azkeneko 30 segundoak. Ara! Azkeneko segundoak. Bost, lau, hiru, bi, bat, eta bale! Txalora! Tabla gainean egon den taldea Urrutia. Tapatu ezin. Tiraldiz izanen dituzte. Tres gara. Ba! Gordaie! Ez da nahi bere sokak ingan. Gordaie! Doi-doia piztinen sartu zaigu. Hortxe! Urrengoa! Gordaie bolai hartuz. Iep! Iep!
hor daie. Albaten txaetor gara ez makurtzen. Hor daie, gara. Bat, bite, hiru. Ahí va. ¡Epa! Larri, larri. Venga, danza pequeña horta. Let's go.
elortiko punteria. Oantxe kosko berez. Iep! Epa! Bota horia bat zaino, ez da itotzen bezote nahi. Ahora vuelta bien, eta hortxe, bokatu da. Falta menda. Markatu. ¡Ahí, Borghi! La puntería hoy. Mochela.
Eta azken proba dugu hau. Momentuan, empate proba honetan jakinen du zein den. Hor daie! Ojo, ojo, ojo! Epa! Apa? Ahí va Mario. Ahí va. Leki, fin da bile. Epa! Hau, bestuko egin dugu, zer basteta? Ahí va! Bola hartu du kaso. Ahí va Egi. Txalo! Ahí va Mario. Ahí va, por allá todo, por allá. ¡Chalo! Erne, más todo. Entra batzu baixoito. Ahí va Egi. Fin hasi zaigo baino. Jaunteko nahiatzen den. Ara. Ahí va Egi. Odaie. Ahí va. Chalo. Venga Mario.
Ara. Ahí va aquí. Ahí va, bide nazka. Chalo. Ahí va, Berri. Vaya, Chalo. Ahora saque. Erne. Talle. Ahí va. ¡Epa! Ahora. Ahí de que Ahí va. Favorez, Urbildu paretara, favorez. Gorda ieki. Azken 2 minutoak. Ahí va. Pareta, arpatu dute. Foundation, a special bond of creation. Chalo, oye. Ahí va, Mario. She works the night by the water. She's gone astray so far. She just wants to lie. Gorda y Berriz. Chalo. Azken minutoa. Azkeneko minututan sartu gara. Azken txampan. Hor daie. Erne, epa! Ernegi. Chalo.
Azken 20 segundoa. Mugi. Amar, behatzi, zortzi, zazpi, sei, bost, lau, hiru, bi, bat, bukatu da. Txalo hori. Ahí va Dani. Ahí va. Erne. Orada yarız. Yep. Avale. Orada yaşayın. Erne. Hola. Hola. Avale. Hola. Avale. Epa. Trampa izan da. Laso hau tio. Ahí va. Arruntia mochila da. Ahí va Yosu. Chalo. Erne.
Erne. Ezi. Ahí va Dani. Vaya. Hola. Txalo. Aspateko parte. Azkeneko 2 minutotan sartu gara. Gorda Aleix, Erne. Txalo. Horta! Epa! Ernie kanpora botado. Rengi. Gara, Erne, kaso! Ahí va! Etzen txarra. Azkeneko minutoa. Azkeneko segundotan. Haupa! Txalo! Ara! Azkeneko 10 segundoak. Azkeneko ronda. Eta hortxe, bukatu da. Txalo beroa.
Luego en el saco. ¡Chalo, verá! ¡Ahí va! ¡Chalo, verá! Dena lerroan batu favorez, orai nork irabazi da. Bueno, puntuazio hortxe egon dire, doidoiak, baina aurtengo Gran Prixeko txapelduna Urrutia taldea! Gutingatik baina hortxe! Txalo bero bat! Bueno, orai magraren zozketa imar dugu. Erne, 2.300 eta 97. 2, 3, 9, 7. Inora hartzen 2, 3, 9, 7. Hemen da ben! Eta honekin beraz, eskermil hauniz denei tortzatik eta hurrengo arte!